Jara Nabarlaz bere lagunen artean Kinki ezizenez ezagutua, Mendillorriko gazte margolaria da. Bere sorkuntzak abstrakzio estiloaren bitartez landutako margolanak dira, Uharteko arte zentrura gerturatuko gara ezagutzeko. Peru Galbete, Uharteko artista, ikus-entzunezkoen eta musika ekoizpenaren artean paraleloki egiten du lan. Batez ere, ahotsa eta irudia ardatz, batzuetan bereizirik eta beste batzuetan elkar erlazionatuz lantzen duelarik. Bueno, ni Jara naiz, Hemengoa, Iruñekoa naiz, Mendillorrikoa. Eta, bueno, 1995ean jaio nintzen. Eta, bueno, beti hemen bizi izan naiz, Bilbon ikasi nuen. Eta gutxi gehiago. Ni beti txikitatik margotu izan dut, ze nire izeba bada margolaria. Orduan, bueno, beti mundu honekin nahiko kontaktu izan dut, eta nire ama bazen makilladora Gallarren. Orduan, bueno, pues pixko bat beti hor txikitatik egon naiz artearen eta kulturaren munduan hor pixko bat sartuta, eta pues beti egin dut, eta etxean beti esaten ziat, hemen gustatzen bat zaizu margotzea, pues margotu gehiago, ez? Beti hor sustatzen. Pues gaur egun, badaukadan proiektua, bada orain uharten gorputzarekin lanean nago, gorputza irudi bezala, eta, bueno, iritsi nintzenean uhartera, bukatzen ari nintzen Bartzelonan hasitako lan bat, deitzen zena Una suerte de fantasia, eta izan zirela 12 kuadro ezberdin, pixko bat forma eta kolorearen arteko erlazioa lantzen. Bueno, gai hori beti lantzen dut, baina modu ezberdinetan. Eta orain banago forma eta kolorea, baina gorputzarekiko lantzen. Ez soilik gorputza tematika bezala, irudietan, baizik eta nire gorputza misearen tamainarekiko erlazioan baita. Bueno, nire esparrua edo gustora nagoen lekuan, bada abstrakzioan, baina ez abstrakzioa gaitik, baizik eta elementuak hartzen ditut figuratiboak direnak eta abstrakziorantz eramaten ditut. Horrela, irudia ez geratzeko soilik titular baten moduan bezala. Baldin badirudi esku bat ez izatea soilik esku bat, pixko bat deformea egotea, ulertzen duzula esku bat dela, baina aldi berean ez, erabiltzen dut abstrakzioa pixko bat magia irudi hori ez ezagunaren gauza mantentzeko. Orain esku artean ditudan erronkak, badira alde batetik nire lana, bizi irauteko lana eta nire lana gustatzen zaidana pintura dena, bien artean ezakit bizirautea. Ze momentu honetan uste dut artista guztiok eta gazteok bereziki nahiko prekarietatean bizi garela, orduan ez dira ez da gaiak, ez da pintura, ez da artea. Bizitza bada erronka momentuz. Bueno, ni lanean hasten naizenean, normalean aurretik baditut bozetuak. Ze beti kuadro batean nagoenean lanean, gertatzen zait momentu batean, geratzen naizela ataskada, erabakiak hartu behar dituzu, eta, bueno, agian behar duzu denbora. Orduan, oso urduria naizenez, esaten dut, bale, ezin naiz gelditu. Orduan, hartzen ditut horripillo, eta egiten ditut 15 segunduko marrazkiak, hola, bozetu bezala, eta hoietatik batzuk aukeratzen ditut, gero gehiago lantzen ditut, eta hoietatik gero kuadroak ateratzen dira. Eta, bueno, gero kuadroa egiten dut bozetu hoien gainean. Artearen bitartez, uste dut, bilatzen dudana komunikatzea da. Ez dakit zer esan nahi dudan, baina zer esan nahi dut. Uste dut kuadro bakoitzean esaldi ezberdin bat agertzen dela, baina beste pertsonekin kontaktuan egotea eta agian beste hizkuntz batean. Eta gainera oso
ezberdin ulertu daitekeena. Ze batzuk ulertu ditzakete gauzak modu batetan, haien esperientziagatik, eta beste batzuk beste era batetan. Orduan, esaldi bat mundura botatzea, eta norbaitek jasotzea, eta, bueno, ezakit komunikatzea, ez? Normalean, erakusketa bat egiten duzunean, arraroa da, ze inaugurazioaren momentuan zu hor zaudela, jendeak zurekin konbertsazio bat izan dezake, orduan, galderak, dudak, gustatzen zaiona, ez zaiona gustatzen, edo zein gauza esan aldizu, baina gero, gertatzen dena da, obra soilik eta isilpean geratzen dela. Bueno, isilpean ez, gauzpilo esaten ditu obrak, baina ez dakitze ondo zer gertatzen den. Ni nagoenean, jendeak gauzpilo esaten dizki, eta uste dut, hori, esaten dudana, komunikazioa gertatzen dela, ez? Pertsona eta obraren artean, ikuslea eta obraren artean. Eta ja ez nagoenean, espero dut berdina gertatzea. Suposatzen da hori gertatu beharko dela, baina agian ez, agian soilik dekorazio hutsa bihurtzen dira. Uste dut arteak gizarteari beste ikuspuntu bat eskaintzen diola, munduan gertatzen diren arazo eta kontzeptu askori beste buelta bat ematen diola, eta gero niri nire bizitza beste modu batean aurkitzeko nire pertsona beste momentu batean, beste medio batetan ibiltzeko. Gehien gogoratzen edo oso kutxun dudan momentua izan zen 2020ko Encuentros de Arte Joven, ez 2021ko Encuentros de Arte Joven, ze, aukeratuak izan ginen lagun pilo eta pixkoat buelta eman genion egiten zen ekintzari, guztion artean erakusketa bat komisariatu genuen, gure lanak nahastuz, eta Encuentrosen badira sari batzuk oso ondo daudenak, zure lana, errekonozimendua emateko, baina justo gure intentzioa zen ez konpetitzea gure artean, baizik eta gertatzen zena Encuentrosen, hori zen gure saria. Eta, niretzat hori oso esperientzia ona izan zen, lagunekin konpartitzea espazioa eta gogoak egiteko gauzak. Etorkizuna nahiko iluna ikusten dut, baina ilun guztiaren artean argia ateratzen da. Eta momentuz artearekin pixko bat bizirautea, nire lanarekin baita eta datorren hilabeteko alkilerra ordaintzea. Eraman nuen obra bat Madrileko galeri batera, nire lagunak beti izan didate kinki bat naizela, ze ez dakit zergatik, ze beraiekoa dira txoniak, orduan, badirudi kinkia naizela gure artean. Peru dut izena, nor naizen ez da inoiz erresa erantzuten, eta esango nuke, kasu honetan behintzat, sortzailea, musikaria, kantaria, eta pertsona normal bat esango nuke nire
ikuspegitik noski, baina ez dut uste ala denik. Nongoa naizen, Usurbilikoa esango nuke batez ere, baina bain uharten bizi naiz ja denbora dexente, eta, bueno, kanpoan ibili naiz, leku ezberdinetan bizitzen, orduan galdera horri erantzutea ere bai, ez zait erraza egiten, baina, bai, batez ere, bueno, Euskal Herrian bizi naiz, eta hemendik egiten den lan normalean. Dena grisa, dena lur, dena bizitza, dena mina, dena poza, dena ur, dena desditxa. Bizi ginen beiratu begiak lurrean zurrun, gauak ilundu baino lehen, zeinek nahi du desagertu. Txikitatik eukiet joera kantatzeko, eta batzutan oso inkonsienteki, ez dakit, netzako beti izan da oso ohikoa. Gero egia da, momentu batean ikasketaengatik edo jarri behar zenean pixka serio erabakiz zertan nahi duzun lan egin, da horako gauzak utzi nuela albo batera, bai marraztea, kantatzea eta dena, eta gero berriz ikasi, ja erabaki garunean zer ikasi eta irudia ikusi nuen handoainen, argazkilaritza eta bideoa, eta hortik jo nuen nik uste dut pixkat bazalako zerbait artistikoa eta behar nuelako zerbait ez, eta asko gustatu ditzait da mundu hori. Argazkizunaritza ikasi nuen Bilbon, ibili nintzen pixkat zine munduan lan batzuk egiten, eta oraindik musika neukan oso baztertua. Utzi nuenetik kantatzera, eta gero ja 24 urterekin edo bidai bat egin nuen, eta bueltakoan konturatu, ez dakit nola, baina hasi nintzen berriz instrumentu bat hartzen eta kantak egiten, eta orduan orain arte saiatzen naiz pixkat biak uztartzen eta bietatik lan egiten, askotan kamera bezala egiten lan, eta gero biak uztartzen ditut ondo nire musikan ere bai, ze azkenean nire bideoklipak eta holako bideo artistikoak ere bai nik egiten ditut, diseinuak, portadak eta guztia ez, azkenean, eta orduan ikusten dute atera dio dela, atera bide bat edo ez, nire artea sortzeko behar horri, eta hortxe. Orain zuri entzun da, badia pauso dexente, batzutan aztuten dezkizu, ez? Ja denbora pasada gauza batzutatik, eta baino egia esan nijoa pausuka ez pentsatzen oso urruti. Normalean musikarekin adibidez diskoka, ez? Orain kanta hauek, orain hauek, eta hola, ez? Eta gero pixkanaka denak hartzen du bere forma, bere bidea, eta gero bideoekin eta zinema munduan hasi nintzenean beste batzuen lanak eta oraindik ere ibiltzen naiz beste batzuen lanetan eta laguntzen horrez, kameratzean edo. Eta gero, momenturen batean neukan beharra ere bai, nahiz eta denbora gutxi eduki hortarako, baina nire zerbait ateratzeko, ez? Eta hola adibidez, hemen Uharteko zentroan hasi nintzenean estantzia batean edo egonaldi bat egiten, eskainatu nituen diapositiba pilo bat, 2000 eta gehiago, eta hor txikitako irudiak eta uholde bat pasatuten diapositiba pilo bat nahiko desitxuratuta zeudenak. Horrekin nuen proiektu bat eta hori punto de vistan aurkeztu nuen, duela pare bat urte, punto de vista zine jaialdian, eta hola.
Diskoak egia da, pues, gero orain atzeraka begira, ez? Hasi nintzenetik gurasoen bajeran grabatu nuela lehenengoa oso kasero, eta ez nuela ia promozioekin, lagunei pasan nien, eta listo. Hurrengoa ere bai, Ameriketara jo nuen, eta horre Bolivian baso batean sortu nuen, nolako proiektu batean, eta horre bai oso gustora gatu nintzen lanarekin, egia da gero hori hor geratu zala, eta etorri nintzenean ez nuen jarraitu agian horrekin, ja beste gauz batean jarri nintzen, orduan batzuetan kostatzen zait beste guztia, inguruko guztia egitea, ez, eta promozio hori edo nola lotu kontzertuak, bueno, lan handia dago, eta batzutan, bueno, pues, sorkuntzarekin geratzen naiz, eta horregatik batzutan, bueno, pues, oraindik ez, pues, nahiko nukena, baina igual gutxiago ari naiz kontzertuak ematen adibidez, eta hola, baina pozik nago baita bidearekin. Azkenengo urtetan, pues, adibidez musikarekin bai hartu dela, como disko bakoitza iaia, ez dakit, holako bizi proiektu bat bezala, ez? Eta gogoa dakat eta gustatzen zait, eta jarraituko dut musika egiten eta bideoekin eta guztiarekin, baina momentu honetan nago pixkat behar dut aire pixkat berriz pentsatu zertarako egiten zu musika, nondik, zer da zu kontatu, duda batzuk badauzkat horrez, eta bueno, pixkat uste dut inbar dela pixkat distantzia bat hartu, eta suposatzen dut gero, pues, azkenean orain arte bezala badala bizitza motore bat ere bai, ez? Eta zentzua bilatzea, ez? Egiten duzunari, bizitzari berari, eta niri iada arteak eta musikak kortarako asko bario izan didala, orduan, bueno, hori hor daukat eta suposatzen dut hortik jarraituko dela. Baude estilo konkretu batzuk, ez? Igual asko entzun izan ditudanak, ez? Pues, gaztetxeetan edo, ez, igual musika ez dakit zeratatxoagoa edo la, eta enaiz txikitatik eta bueno, beti danik saiatu izan naiz hor sartzen eta bueno, giroa gustan zitzaidan eta hola, baina egia da, pues, bueno, pues, konturatu naizela ez dela neria, ez, edo izan daiteke agian, baina normalean gehiago orain arte behintzat sortzen joan naizenean, pues, bada zerbait lasaiago entzuteko, eta gero hor ere esperimentazio askorekin ibili naiz batzuetan eta proiektu ezberdinak egin ditut eta hola, baino ez dakit nire musika egia da, azkenean pixka eta hola kanpotik behiratuta bezala izan daiteke pues, kantautore musika agian edo ez dakit nola deitu, baino niretzako asko nahazten dira gaur egun ja genero bakoitza ez, eta orduan asko entzuten dugu, goza ezberdin asko, eta azkenean bueno, nasketa, eta gero proiektutik proiektura gustatzen zait asko aldatzea, eta orduan ez zait gustatzen nire burua finkatzea zerbait konkretu egiten. Eta horregatik agian ere bai, bueno, pues, musika bai, baino beste gauza asko egin izan ditut, eta bideoekin ere bai horri biltzen naiz, eta, bueno, pues, bai. Esan gabeko hitzak, hiltzek bezala burun dabiltza. Noiz egin hitz, noiz komunikatu, noiz amore eman, noiz amoreatu. Ta esan bako hitzak, hiltzaile baten hitzalan gixan. Noiz nigatik, noiz bestengatik, noiz isiltasuna hausteagatik. Normalean sortzeko momentuan niretzako da zerbait oso naturala, bezala pentsatu gabekoa, intuitiboa edo, ez dakit naiz jartzen normalean pentsatzen, venga, diskoa ingo eta jarriko naiz egunero denbora bat, kantuak lantzen agian bai, baina kantuak sortzen ez, kantuak sortzeko momentua
normalean bai da, bueno, pixkat grabatzen joan, ikusten joan, zertatzaidan bizi ere bai, zer handik datoz gero ideiak eta bueno, irakurri, entzun, eta gero hortik grabatzen joaten naiz gauza asko, gehiegi agian, eta gero dago bai lan handia aukeraketa batean, eta forma ematean denari. Eta hor bai, bueno, prozesu ezberdina dira eta dena gustatzen zaizkit, eta forma ematearena, bueno, bada zerbait inkozienteki ere, pues beti daukadana bueltaka baldimanago orain zerbaitekin, proiektu batekin, kostatzen zait uztea, albo batean, eta hori, eta orduan horrekin. Egia da, desente leku ezberdinetan bizitzen ibil naizela, bidaiatzen ere bai, eta noski, azkenean bizitzaren parte da, eta estimulu berriak eta bidai batean beti ikusten zera ere bai nolakoa zaren, beste leku batean, beste jende batekin, beste hizkuntza batean agian. Eta orduan, bai, gero argi dago eragina izan duela, goatzen naiz Hego Ameriketak egindako bidai batetik bueltan, 6 hilabete egon nintzen, eta bueltakoan, etxean, nire gurasoen etxean, deskubritu nuen bazukatela ukelele bat, hor, aitak, eta ez nuela inoiz ikusi, orduan, bidai hori arte ez nuen kantatzen, eta horrez nuen kantatzen, eta ere bai, kontzientzia asko izan ziren, baina ere bai, derrepente beti egontzan instrumentu txiki bat ikustea hor lehenengo aldiz, gurasoen etxean, horrek esan nahi du baita ez, bidai batik bueltan beti ere bai bueltatzen zela beste irikiera batekin edo, eta bai, niretzako, azkenean egon naizen lekutik sortu izan dut baita, orduan kanpoan egon naizenean ere bai, ez da berdina hemen egon naizenetan bezala. Arteak niri ematen diana edo orokorrean gizarteari azkenean berdina dela, nik ere, asko sendatzen nahu, uste dut, beste lanak ezagutzea eta entzutea, irakurtzea edo ikustea, Eta, bai, niretzako da sekulako herramienta pixkat ikasteko, edo jarraitzeko ahalik eta hoberen eta bizitzen, dakigun bezala mundu honek gauz txarpilo bat, eta nolabait arteak laguntzen du min hori kanalizatzen batzuetan, edo beste zerbait sortzen, beste espazio batzuk sortzen, eta orduan, niretzako deskubritu nuen musika izan zen sekulako deskubrimentua, derrepente, wow. Eta uste dut, egongo da jendeak gutxiago edo gehiago behar duena, baina niretzako oso beharrezkoa da. Eta, klaro, orduan nik ere egiterakoan ez dakit, sentitu dezaket pixkat motibo bat, hain naizela zerbait egiten onuragarria, eta txikian bada ere, eta ingurukoentzako baldin bada ere, horrek asko betetzen hau, eta horregatik nik uste dut jarraitzen dela mundu honetan, segia da gero, prekarioa dela, gizarte, gauza asko lehenago baloratzen direla, ekonomikoki edo, edo antolatua dagoen bezala, mundu hau. Baina, gero benetan niretzako kontzertu batean ikustea, ez dakit, zure ondokoen aurpegiak eta ikustea, momentutxo horiekin nik benetan asko kargatzen diate eta hortik jarraitza espero dut. Asko izan dira benetan bereziak niretzako
adibidez, hasi nintzanean instrumentu bat jotzen, ez, derrepente kantatu eta gero hainbeste denboran eta txikitango batzen ez gitarra hartuta eta ezin soinu on bat atera edo, hasi nintzenean ukulelearekin eta ikusi nuenean kapaz nintzela instrumentu bat jo eta kantatzeko aldi berean, benetan izan zen sorpresa politu bat, ez, como wow. Eta hortik ja pixkanaka gehiora joan nintzen eta gero lehenengo gauzak beti, lehenengo kontzertua, ez, oso berezia, ez, lehenengo kontzertua nigo batzen naiz, uste dut, lainotutan euskala begiak, ez, iaia negarrez eren zan zerbait hain pertsonala ematen ari nuena, ez, gero ja pixkanaka ohitu nintzen, ez. Eta hori, gero momentu asko adibidez Anarirekin grabatzea ere bai izan zen kriston puntazoa niretzako eta bai, ez dakit, seguru gehiago azten ditu dela, baina bai, gustatuko litzaidake pixkat ahotsa bakarrik lantzea, askotan oso jantzia dagoela beti eta pixkat jotzera proiektu ezberdinak egin ditut, bai egia da batzuetan ahotsa biluziago edo erabili dela, loop makina batekin baita askotan adibidez duela gutxi egindako edo haindikan egiten gabiltzan Nuna But izeneko dantza pieza bat, zuzeneko musikarekin. Eta, holako proiektu ezberdinak eukitzea aberazten hau asko jarraitzeko ahotsa lantzen dela, benetan niri gehien gustatzen zaidana. Orduan, hor bazkat proiektuak, ez, ahots solo bat egitea adibidez, edo kanta tradizionalak ere bai hartzea eta berrasmatzea edo. Egia esan proiektu desentzea dauzkat, baina gero pixkanaka hartu behar dut ze bestela aurreratzen naiz asko eta gero zaila da proiektu bakoitza aurrera eramatea, ez? Orduan, bai, hor musikan eta bideoekin baita izan musikari laguntzeko edo bestela ere zerbait sortzeko, ez? Gogoz jarraitzeko sorkuntzan eta jendeakin konpartitzeko baita.